zortzi garren urtez, galtzako migleiak eta iritsi da, jada zortzi urte, e, nolako eboluzio ikusi duzu urte guztiagoetan? Ba, eboluzioa ona, partaidetza beti ona izan da, eta, bueno, horre asmo asmokin gato zauten ere. Eh? Zer adine izuzunduriko, da galtzako migleiak eta? Adinik ez dauka. E, izango genuke dala zerotika neun arte gutxinez, ez? Baina bai e, multzokatzen degula amabi urte bitarte, amabitik amaseira eta amaseitik gora. Aurten hori da aldatu deguna, ez? Amaseitik, ane, amaseitik gorako tarte hori. Ze helburu dute komiki hauek, zer da hauekin lortu nahi duzuena? Bueno, azken finean da Euskal Herrian bagago de jende multzo garrantzitsu bat, ba, Euskeraz ba, bizita, disfrutatu nahi dugunok ez da. Eta orduan ba, Euskeraz ba, beste aukera bat daukagu, komikiak einez, marrazkiak einez, ba, ba, disfrutatzeko eta lase bizitzeko. Eta komikiek egiteko garaian zer hartu barrote kontutan, zer da zer egin dezake, zer egin edo zer ezin dute egin edo zer, zer da kontutan eduki barutena. Bueno, lendeiziko gauza, e, komiki, komikia egiteko, ba marrazkia noski, marrazkia egiteko gogoa eta gero marrazki hauek e, historia eduki bar duten historia euskeraz dala. Ordun, hor e, kombinazioa edo egon bar du ezin du izan ba izugarrizko marrazkia eta gero ba komiki mutu bat esango esan genezak, ezta. Orrun ba bueno, eh or, biak orekatu bar ditu eta epaimailak ba hoixe hoixe hartuko du kontutan. Ja, motibatzeko erain basari badituzue diruaz gain, opariak ere? Bai, e, Baskariak eh, zozketatzen dira, oantxe Ibarrakor jatetxe pare batean eh, badira eh, Baskariak, badan ontsokoan da eta bestea eluskan. Gero malakoek ere bai, bialtzituzte eh, saski pare bat eh, parte hartzaien artean zozketatzeko, eta, bueno, paketeak eh, mar, margoekin, eh, akuarelakin, eh, banatzen, banatzen dira. Parte hartu nahi duenak, zer egin behar nora bidali behar ditu bere komikiak? Galtzaun dira galtza dira bidali, e, hori bai, esain nahiko nuke, e, kontutan izateko komikia guazi ginenean, hau dala, esaten genuen txantxetan edo munduko txapelketa. E, eh? Orduan, hau bai dagola irikita, hau ez da, e, erriko txapelketa bat, da, txapelketa bat Euskal Herrikoa gutxinez eta balin badago norbait Argentinan edo Ohioan edo Australian e, ze komikiak egiten dituena e bidaltzeko galtzaundin oso oso gustu hartuko ditu oso harro.